Hau duzu beraz, bi bertsu, nahi duzun neurri eta doinuan sartzeko gaiak. Biren, aurrun froga egin duzu eta emaitza goitatzen ari zira. Luzea da minutua. Mutil gazte bat ezagutu dut, erreski pasa den udan, dena hain errez, dena hain ongi, sartu nintzen abenturan. Hilabeteko gabe bi aste, jadanik sartu naiz mugan, izerdi usainak kezka gorria, sentiditzaket arduran. Marra arroxa irten ala ez, hemen jarria naiz dudan, taukerrena da ez dakidala, benetan nik zer nahi dudan. Marra arroxa atera eta azen nolako ikara, malgoak datoz begietatik, bibelaunetan dardara. Topera dauzkat bihotz taupadak, odolaren abiada, nere bizitza aldatuko da, honengatik behar bada. Aurrera edo atzera egin, kinka horretan naiz ara, beste autu bat egin